justo oraintxe bertan, orain dela 2 urte antolatutako erromatar garaiko portuen inguruan kongreso erraldoi baten aktak kaleratuko dira. Eta akta horiek Irunen egindako kongreso baten emaitzak jasoko dituzte, eta izango da erreferentzi bat Europa mailan eta erromatar garaiko azterketen sare horretan. Orduan, Santiago kaleko aurkiketak egin duena izan da, Irun eta Irunen lana egiten duen, lan arkeologikoa egiten duen taldea, Europa mailan toki bat izatea. Eta ez da txantxetako toki bat, oso toki ezaguna baino, badu bere kokapen izugarria eta oso estimatua da, ez bakarrik sare horretan. Erromatar garaiko azterketa egiten duten taldeen artean ere bai.